Kaixo familiak, zer moduz, suposatzen dut egon zareta pixka nekatuta, dazpertuta ere. Baina, bueno, astelehenetik aurrera, saiotxo hori ateratzea kalera, ondo etorriko zeizue. Bueno, zuen dudak eta zalantzak agertu zeizkigu idatzi irakurketarekin lotuta, nola lagundu umei. Eta orduan, usuak eta biok erabaki dugu bideo bat egitea, ikusteko nola lantzen dugun, bai idazketa eta bai irakurketa gutxu bera gelan. Vale? Esan behar dizuet, helburu nagusia dela da desberdintzea. Fonema bat bakarrik dagoenean, hasieran horrela ikasten dute, A, E, T, S, eta gero doanean bokal batekin edo kontsonante batekin. Hor galtzen du doinu hori eta hartzen du beste bat. Vale? Erraza ikusiko dugu eredu bat egiten, adibide bat egiten. Bueno, normalean bere daukate lan bat egiteko, eta dago irudi bat, zerbait idazteko, edo bi irudi, edo lau, edo bere egiten dute marrazkala eta gari azpian zerben. Kasu honetan, egingo dugu bat oso erraza, bale? Hemen ikusten dugu, irudia, orduan, lehenengo pausua izango zen, umea desarri, gu ondoan, eta arkatza. Gu ondoan gaude, begiratzen, laguntzeko. Vale, umeak hartuko zuen arkatza, eta lehenengo gauza da, identifikatu irudia. Zer da? Atea. Vale, berriro, A, T, A, perfecto. Orain egingo dugu, silabaka banandu. A, T, A. Vale, iruzati, ba, hasiko gara. Umeak hartzen du arkatza, eta lehenengo silaba. Txalokatzen dugu A. A jarriko dugu. Vale? Bigarrena, T. T ez da bakarrik, T bat. Horrela ikasi dute lehen. Orain, ikasi behar duguna da, T ondoren bokal bat datorrela, ematen diona doinua. Orduan, T doinua da T. Adibidez, S, ja ez da S, esaten, zango da S doinua. Eta beste adibide bat izan diteke R, doinua. Hori da, desberdindu behar dugula, eta gero lotu grafia batekin. Doinua egin belarriz, eta lotu grafia batekin. Grafia, adibidez, kasu honetan izango zen T. T, duda badaukagu, egingo duguna da erreferentzia bat egon. Gela lan ditugu, umeen izenak, eguraldia, menua, animalin izen asko dakite, orduan, T hori lotuko dugu referentzia batekin. Adibidez, T. Nola dauka gelan, T azten den izena. Ba, Teo. Handa. Bordoan umeak segurazki, etorriko zade ideen, bat, referentzia hori dauka. T. Ipin daiteke, hau. Horrela. Horrela, bai. Venga, ba, hirugarren zatia. Zein izango zen, txalokatzen dugu, A berriro. A, T, A. Vale, A. Vale? Horain etorriko zen gure lana. Hartzen dugu boligrafo bat, edo rotulki bat, koloretakoa, eta behan egingo dugu transkripzio bat. Hasiko gara, umearekin izango dugu, lehenengo zatia, zein da, A. A. Bigarrena, T. T dauka bi fonema. Hori izango zen hau eta E. A, T. Eta bukatzeko berriro, A. Orduan, egingo genuko begira, zure hasiera eta nire hasiera berdinak dira, bukaerak berdinak dira, fonemaren bat daukagu ere oso ondo egin duzu. Umeak motibatu behar ditugu. Beti hitz onak esan. Beti baloratu egiten dutena, nahiz eta hemen beste gauza bat egon. Bere daukate ziurtasun falta bat. Beti izango dute, joa, nik ez daki, zaila da, nik ez dakit egiten. Hori motibatzeko eta hori aldatzeko, egingo duguna da, beti mezu baikor bat eman umei. Ondo egin duzu, oso ondo, primeran egin duzu, gero tobeto goaz, beti mezu baikorrak. Umeak motibatzeko. Orduan, argi gelditu behar dira, bi gauza. Bat, berek egiten dute, gu laguntzen diogu, eta kontutan izan, idazterakoan fonemak, beste bokal edo konsonante batekin, doinua da garrantzitsuena. Gogoratu. Adibidez, N, sudurreko da. Eta bigarren gauza, ez badu oso ondo esaten, ez dakiz eletripini, T. Izena, gelan, zerekin hasten da, edo animali baten izena, zein da, tigrea, bueno, igual ematen dio referentzia bat, edo menuarena, tomatearena, tomatearena, T, bale? Hor gauzak argi izan behar dira, eta beti hori, mezu baikorra, beti positibo, oso ondo, nahiko ondo, zuken zure modura, nire modura. Horrean pasatuko gara, irakurtzera. Hau, seguraz ikusi duzue, edo ikusiko duzue, hurrengo gunetan. Bale, ariketa da, irakurri eta lotu irudiarekin. Baina, guk irakurketa dugu ez bakarrik, zentratuko naiz gehiago irakurketan. Eta ez dugu ariketa. Orduan, lehenengoa,
lagunduko diogu. Markatzen dugu guk arkatzarekin zer irakurri behar duen. Ikusten duzuenez, hitzak silabaz banatuta daude. Orduan, hasiko gara. A, ma. Gogoratu, doinua da esan behar duguna. Ma, ez A, M, A. A, M idazten da, baina A, ma esaten da. Ai, ta, ta. A, T, A. Nahi baduzu ere, arkatzarekin egin ezakizuen arkatu ondo ikustiko daik. A, T, A. O, Gi, A. Hasieran ziurtasun falta bela eta oraindik ez dakite oso ondo egiten, nekatuko dira eta nahi izan gute saioa moztu. Eta ez gertatzen. Lehenengo saioak eginda lau edo nahiko dira, eta gero eta motibatu gago duenean eta gehiago dakitenean, joango gara saioak luzatzen. Bale? Bueno, besterik gabe, espero dut bideo oso baliogarri izatea, eta zalantzak, dudak edo beste gauzarik izateko daukazue usu eta nire e-maila, botatzeko nahi duzuena. Bale? Bueno, hurrengo arte, aio, musondi bat, ikusi arte.